Ongi etorri ikasturte berri honetara. Aurten ere, Hezkuntza Sailak bidalitako jarraibideak kontutan hartu ditugu kontingentzia plana aurrera eramateko. Kontingentzia plan honetan ez dira iaztik aldaketa askorik eman. Aldaketa nagusia, aurten, temperatura etxean hartu beharko duzuela izango da. Baina bestela, ikasleak iaz bezala bakoitzak bere koloreko norabide fluxua jarraituko du eta talde egonkorrak edo burbuila taldeak izaten jarraituko dute. Ikastetxean haurrak sartzerakoan, beraiek eskuak garbituko dituzte, bertan ikusiko dituzten hidrogelak erabiliz. Baina guzti hau ondo atera dadin ezinbestekoa izango da, familien konpromisua baita ere. Zuen ardura eskatzen dugu, gauzak ondo atera daitezen. Eta besterik gabe, ikus ezazue zein den sarrera irtera plan hau. Biterin, maila bakoitzak kolore bat izango du. Maila bakoitzak sarrera irtera guztiak koloreak markatutako bidetik egingo ditu. 4 urtekoak berdeak izango dira, 5 urtekoak urdinak, lehenengo maila gorria eta azkenik bigarren maila beltza izango da. Kolore kode horren arabera, geziz markatutako ibilbidea jarraitu beharko da. Argi duzue? Ez dut oso ongi ulertu. Adibide bat jarriko mesedez. Begiak erne. 4 urtekoak ate honetatik sartuko zarete. Ate nagusitik. Maldan gora, gezi berdeak jarraituko dituzue. Malda igo eta eskolako paretaren ondotik ezkerrera egingo duzue. Gezi berdeak jarraitu eta eskolako sarrerara iristean, bertan eskuak hidrogelarekin garbituko ditugu. Ondoren, eskola barrura sartu eta geziak jarraituz, kasu honetan eskubitara egin, eta paretaren ondotik, goiko solairura igoko gara. Gure gela aurrera iristen garenean, gelara sartu eta bertan itxoingo dugu. Orain, azkar-azkar maila bakoitzak egin beharreko bidea erakutsiko dizuegu. 5 urtekoak gezi urdinak jarraituko dituzue, maldan gora egin eta ezkerretara joko duzue. Ate nagusiaren ezkerraldetik sartuko zarete. Lehenengo mailakoak maldaren eskuineko aldetik igoko zarete. Eraikina eskuin aldetik inguratuko duzue eta horrela atzeko atera iritsiko zarete. Hemen ezkerraldetik sartuko zarete. Azkenik, bigarren mailakoak, kolore beltza duzuenok, ezkerretik gimnasioko sarrera aldetik aurrera egingo duzue eta eskola osoari buelta eman beharko diozue. Eskilarak igo eta patioa inguratuko duzue. Aurrera egin eta hemendik atzeko parketik eskolako atzeko aldeko sarrerara iritsiko zarete.
eta hemen eskuin aldetik sartuko zarete. Hau izan da guztia. Laster elkar ikusiko dugulakoan, eskerrik asko.